Berdintasunean lortutako aurrerapenen kontrako gorroto diskurtsoi pentsamentu kritikoaren bidez aurre egitera gonbidatu ditu herritarrak Nafarroko gobernuak. Dantza garaikideak Kardenal Ilundain ikastetxeko ikasgelak astinduko ditu, ikaslek aukera izan dezaten gorputzaren eta mugimenduen bidez beren burua adierazteko. Datorren ostegunean eginen dute Iturramako auzo-eztabaidagunea 6:30 Zibiboxeko ekitaldi aretoan. Diego Uriarte Erratzuarra Kordoba eta Laurin de la Torre Malagan arteko laugarren etapan irabazi zuen larunbatean, helmugarako 2 kilometro faltan iheslarien taldetik ihes eginda. Inauteri uholdea baztan bidasoan eta xaretan aste honetan zehar. Martxoaren 8an ospatuko den emakumeen nazioarteko eguna dela eta Nafarroko gobernuak bultzatutako kanpaina berriak emakumeen eta gizonen arteko berdintasunean lortutako aurrerapenen kontrako gorroto diskurtsoei pentsamentu kritikoaren bidez aurre egitera gonbidatzen ditu herritarrak. Gainera, arlo horretan lanean jarraitu beharra dagoela aldarrikatzen du ideologia matxistari amore eman gabe. Ez aitzatela nahasi gezur matxistekin lelopean. Foro exekutiboaren helburua da gizonen eta emakumeen artean, jada desberdintasun sozialik eta ekonomikorik ez dagoela esaten duen ideia gezurtatzea oraindik ere, hobetzeko margena dagoelako egiaztatzen duten argudioak eta kopuruak aldatuz. Feliz Taberna, lehendakariorde eta lehendakaritza eta berdintasun kontseilariak eta Patrizia Bat, Nafarroko Berdintasunerako Institutuko zuzendari kudeatzaileak aurkeztu dute nazioarteko egunaren inguruan zabalduko den kanpaina, Patxi Bera herriaren defendatzailearekin eta ordezkari politikoekin batera. Lehendakari ordeak azaldu duenez, sensibilizazio ekimen berri honen bidez, gobernuak agerian utzi nahi du munduko leku askotan berdintasun formala lortu den arren, oraindik diferentzia adierazle asko daudela alderdi ekonomiko eta sozialetan. Esaterako, soldata mailan, aldi baterako lan indizean, pobrezia arriskuan edo zaintzen eta etxeko lanen banaketan. Hala berdintasunaren irudipena deitutakoaren aurka borrokatzeko beharra nabarmendu du. Izan ere, horren arabera biztanleriaren zati batek uste du emakumentzako eskubide kotak lortu direla. Bere ustez lanean jarraitu behar da. 20 urtetan izandako aurrerapenek ildotik emakumen eta gizonen arteko berdintasuna lortzea gizartaren eta politika publikoen. Gai pribatua ez, baizik egiturazko elementua dela oinarri duten politikekin. Horri dagokionez pasaden astean berritu zen genero indarkeriaren aurkako estatu ituna nabarmendu du adostasun zabalarekin eta indarkeri digitala, ekonomiko eta bikarioa bezalako fenomenoi aurre egiteko neurri berriekin. Arrotxapeko Kardenal Ilundain ikastetxe publikoko 50 bat haur beren sormena adierazten ikasten ari dira dantzaren bidez. Ikastetxe hortako 6. mailako ikaslea dira eta urtarriletik martxora bitarte ni dantzari programan parte hartuko dute, dantza garaikidean prestakuntza jasotzeko. La Factoria Koreografia Center zentroak bultzatu du programa Iruñako udalarekin elkarlanean. Ekimenaren helburua da txiki-txikitatik adierazpen modu berriak piztea ikasleengan. Ordu eta erdiz arituko dira dantzan astean behin, gorputz hezkuntzari dagokion ikastorduan. Elena Lizari Malo irakasle eta dantzariak irakasten die, dantzatzen eta programari esker dantza gorputz adierazpena eta mugimendua lantzen dituzte banaka, bikoteka eta taldeka. Dantzan murgiltzeko esperientzia pilotu bata 10 aste iraunen du eta aste horietan sortutako koreografia batekin emanen zaio amaiera. Programa dantzak irakastetik haratago doa, gizarte sensibilizazioari mesede egin nahi dio eta praktika artistikoak ikasleen artean zabaldu nahi ditu, baina baita irakasle eta familien artean ere. Jarduera psikomotorren bidez, norberaren autonomia sustatu eta nortasuna garatzen da, halaber, komunikatu alizateko beste modu batzuk ikasten dituzte eta horri esker mesede egiten zaien norberaren sormenari eta garapen kognitibo eta motorrei. Hainbat ikerketak azpimarratzen duten moduan, honako hauek sustatzen ditu dantzak. Adierazpena norberaren gorputz ezagutzea, erritmo zehatzak hobeto barneratzea eta espazio denborazko orientazioa gainera, sormena, improvisazio eta jolasak sustatzen ditu eta horri esker gizartaratzea erraisten du.
Datorren ostegunian eginen dute Iturramako auzo eztabaidagunea arratsaldeko 6:30 auzoko Zibiboxean, eta han izanen dira Javier Leoz, Sanz auzoko zinegotzia eta Itziber Kanpion Ganboa herritarren partaidetzako zinegotzian. Txikien foroa 5:00 7:00 eginen dute Iturrama ikastetxe publikoan eta eztabaidagunearen amaieran aurkeztuko dituzte auzoko txikienek ateratako ondorioak. Saioa zuzenean ikusten ahalko da Participa Pamplona YouTubeko kanalean. Hainbat udal zerbitzu aurkeztuko dituzte eztabaidagunean bertzea bertze, bitartekaritza komunitarioko bulegoa, plaza on zerbitzua, gaztediaren etxea eta kirol eta gizarte errezeta. Proiektu komunitarioak ere izanen dituzte hizpide, alarola Iturrama Donibaneko energia komunitatea. Auzo eztabaidagune egiteaz gain, hiri markaren Pamplona Bagara, Iruña de Berda, erakusketa egonen da ikusgai Iturramako Zibiboxean baita udalak 2025 prestatutako beste egitasmo batzuk ere. Auzo eztabaidagunean entzumen urritasuna dutenendako irisgarritasuna bermatzea da, hortarako zeinu hizkuntzen interpretea, estenotipia eta begizta magnetiko erabiltzen dituzte. Hala, entzumen urritasuna dutenek ere aukera dute eztabaidagunera joan eta modu aktiboan parte hartzeko. Zein zaila den ihesaldi bat konpontzea eta zein ongi egin zuen Diego Iriartek bere taldeari Farmari meritu eta garrantzi handiko garaipena emateko. Nafarra onena izan zen Laurineko bidean osatu zen ihesaldi landuan eta iheskiden zalantzekin azken 2 kilometroetan izandako erasoa baliatu zuen. Aurkariek ez zuten elkar ulertu eta Uriartek bikain estrenatu ahal izan zuen bere palmaresa. Josu Aume frantziarraren eta Suiz britainiarraren aurretik. Diegok eskuak burura eraman zituen Andaluziako itzurian lortutako garaipen bat, hain maila handiko jendearekin denboraldi bat markatzen duen hoietako delako baita zerbait gehiago ere. Aste honetan Baztan bidasoa Xareta eskualdean datorrenari deitzen aldiogu inauterien ibilbidea. 15 herritan ospatuko dira inauteriak eta Baztanen orakundeko aur bestan zigan joan den ostiralean eta Amaiurren asteartean. Jarduera gehien asteburuan izango diren arren, Narbarten, non gaztek larunbatean ospatu zuten, txikienentzako inauteriak ditu asteazken eta hortzegunean. Ostegunean ere ekitaldiak izango dira Etxalarren, Hortzegun Gizen, Lesakan, Arrautze, Bera, Ostegun Gizen eta Doneztebe triki poteoarekin eta afari txarangarekin. Hortziralean hasiko dira benetako istiluke jaia hasi eta 6 herritan baserriak zeharkatuko baituzte Almandoz, Amaiur, Garzain, Irurita eta Lekarozen. Elizondon bertzea inauteri txikien desfilia izanen da Lauretan txokolatada eta txaranga poteoa. Donezteben baserrietako ibilbidea aurrentzako desfilea 11etan eta txikienentzako eta txokolatadarentzako jarduerak 5etan. Larunbata martxo estrenatzen da herri batzuetako inauterien amaierarekin eta aldi berean egunik indarsuena izango da eta inauterietako azkena Elizondon eta Donezteben. Baztandarren 11 herritan karroza eta mozorren desfilia egingo da, lehiaketa eta sari banaketa ordu batetan eginez. Kuadrilen bazkarien ondoren jatetxe eta elkartetan arratsaldean dantzalde izango dute 6:30 aintzinera. Bertzalde Donezteben karroza eta mozorren desfile egingo da 4:30 aparan industrialetik abiatuta. Larunbatean ere baserriak zeharkatuko dituzte Zugarramurdin. Inongo herritako inauteriak gutxietsi gabe, Berako eta Lesakako inauteriak dira gehien espero eta bisitatzen direnak. Igandean Beran, 10etan Inudiak eta Artzaiak taldearen segizio divertigarria abiatuko da Estegara Bilota lekutik eta herriko kaleak zeharkatuko ditu. Bazkariaren ondoren frontoitik Altzate kaleraino desfilatuko dute berriro. Arratsaldean Lesakan 5etan Zakozar txikiak, Lesakako trikitixa taldeak lagunduta desfilatuko dira eta 7etan Zakozarrak eta Mairuen desfile ikusgarria izango da Lesakako musika bandak lagunduta. 6etan dantzaldia plaza Zarrean. Itzal taldearekin igandean, Zugarramurdin jai giroan jarraituko dute eta eurenak hasiko dira. Asteartera arte iraungo dutenak, Urdaksen, Etxalarren, Arizkunen eta Erratzun. Astearte eguerdi aldera Arizkunen sagardantza dantzatu eta Lozorroko hartza esnatuko da eta arratsaldean Erratzun damen bonboek isiltasuna utziko dute. Zalantzarik gabe inauteriak aukeran ditugu.